Tartetano lako gauzak guritzaizkigu tokatzen ta alare apaiz gau maitzen da osasun ona opatzen baina esaten dik ez jaritzeko Settimo txarrak botatzen, biltzen baino gehiago, kortatzen baita kontatzen. Abare arrez apaizak ere esan duela tan notan, borbeste bat egiten badu nahi parte zaitin korra. Gerria ere sarri gauzkotan, orgo gortzen barra eota, dirutxikia nahi ez badute, posten euro zua bota. Honek esan du bostelnekoa, apaizak duela maiten, Ikasko eukiko ditu, tanik ez eukia baken. Rodrigo Rato edo urdan garinek, eukiko die nun baite, tapaitzak zer kolore daukane, oraindik ez omen dakite. Eta paisak dio serio, serio Faktorerian ere badauka honek mila modio Da hundioak ezateko ere Nik ertu nago oindio Bosteun erokua txigia da baina Igeuk ere bat